Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, angeluen unitateak ikusiko ditugu. Angeluak espresatzeko gradutan, minututan eta segundutan jartzen da. Hauek izan da beraien ikurrak. Graduak, unitateak, minutuak barkatu, eta segunduak. Lehenengo zirkultxo bat, hemen ikusten dugunez bezala, gero komatxo bat, minutuak, eta azkenik segunduak. Minututatik, segunduetara, graduetatik, minutuetara pasatzeko bider 60 egin behar da. Beraz, gradu bat berdin 60 minutu. Minututatik, segunduetara pasatzeko, berdin, 60 da. Minutu bat, 60 segundo. Gradu bat, 60 minutu. Beraz, gradu bat, 3000. 600 segundo izango dira. Hauek biderkatuta. Hau hiruko erregela bat da. Behin, hau jakinda, angeluekin jolaz dezakegu. Beraz, demagun, 2 gradu, 24 minutu eta 18 segundu, hau dana segunduetara pasatu nahi dugula. Hau jakinda, egin dezakegu. Beraz, zakitik egin behar da. Lehenengo, graduak pasatu. Gero, minutuak dauzkogunean, 2 hauek batu, eta 2 hauen batuketa, segunduetara pasatu. Pizkanak egingo dugu. Segunduetara, beraz. 2 gradu, bider, 60. Hau da, ja, minutuetara pasatuta dugu. 120. 120 minutu. Oin, 120 minutu. Eta 24 segundu batu. 120, gehi, 24. 124, barkatu. 144 minutu. Oin, dana minututan daukogula, minutu bat segundutara pasatu behar dugu. Beraz, hau dana, ondo jarriko dut, hau dana segundutara. Beraz, 144, bider, 60. Hau berdin, zortzi mila. 600 da 40 segundu. Garrantzitsua da esaztea zenbaki hau. Hemen segunda dauzkagu bere. Hau dana, hau da. Baino, hau be batu behar dugu. Beraz, hau izango litzateke, 800. 8.000 arkatu. 600 da 40. Gehi, M8, berdin, 8.000. 600 da 40 M8. Segundu, segundutara pasatu dugulako. Hiruko erregelekin egin nahi bat duzuen, nahi batu dudan bezala, adibidez, gradu bat, 60 minutu baldin badie, 2 gradu, isa. Isa, berdin, bider 60, hemen jarri dudana. Zuzenan, hau jakinda, zuzenan egin dezakezue. Hau zuzenan egin leikebe, hau segundutara pasatu, izango litzatekela 2 bider 3600, gehi M8, gehi 24 bider 60. Hemen idatziko dizuet. Zuzenean, 2 gradu, bider 3600, hau dana, segundutan egon litzatekeia, 24 minutu, bider 60, hau ja, minutuak segundutara pasatuta, gehi, M8 segundu hauek. Eta hau dana, hori emango luke. Ze leku berdinera heldu gare, baino bide desberdinetik.
segundu. Oin, zenbaki hau segunduak dira, segundetatik minututara pasatuko dugu. Nola egiten da? Berdin, hemendik beste kaldera joan behar gare. Beraz, biderkatu beharrean zatitu egin beharko dugu. Hau dana, zati 60 egin behar da. Hau eginda, ikusiko genuke, azkeneko emaitza dala 51 minutu eta 20 segundu. 20 segundu, bai. Hau izango txateke demagun errestoa. Hau badakizue kajetekin egin behar dela, eta baino holan egin da kalkulagailuakin egin leike. Gradutara pasatu nahi dugunez, hau gradutara pasatu behar dugu. Beraz, zer egin behar dugu? 81 zati 60. Emaitza hau izango litzateke 15 gradu eta minutu bat. Beraz, azkeneko emaitza izango litzateke 15 gradu. Minutu bat eta 20 segundu. Hau zagatik 81 ez da jartzen? Ze 81 hemen barruan sartu dugu. Beraz, zati hau ez dugu inun bezartu, hau bai, beraz, hau esan genezake deskonpensatu dugula. 15 eta gradu batean, minutu batean barkatu. Oin, bi hauen nasketatxo bat egingo dugu. Hau, minututara pasatu behar dugu. Beraz, hau, hemendikona pasatzeko biderkatu eta hemendikona pasatzeko zatitu. Hau jakinda, betikoa, 64 bider 60. Irumila, 800 eta 40 minutu. Eta 60 segundo, hemen behar diatxiko dut, zati 60 berdin minutu bat. Beraz, azkeneko emaitza izango itzateke 3, 8, 0 minutu, gehi minutu bat, gehi, gogoratu, 2 minutoiek. Oso garrantzitsu da, bai hemen. Eta bai hemen, 18 kasu honetan ez astea. Ze normalean aguro egiten dugu eta azkeneko zenbakia astu. Eta horregatik azkenean gaizki izaten dugu. Hau da eginda, azkeneko emaitza, 3, 8, 3 minutu izango litzateke. Beraz, hau izan da dana, mi esker ikustegatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.